natura ezagutzen saiatzen gara. Gure ingurura begiratzen dugun bakoitzean, gehiago ikusteko, gehiago ezagutzeko, gehiago jakiteko. Ikusten eta ezagutzen dugun hori gehiago maitatzeko. Jakina baita jakiteko ezagutu egin behar dela. Eta maitatzeko jakin eta ezagutu. Ebantxe dargi. Arkaburka entzun aldut. Horrek ezin du arkaburka izan. Ni super ceramics naiz. Munduko kakalardo adar luze miresgarria. Eta ni naiz munduan arkaburkak hobekien ezagutzen dituena. Arkaburka baten barrua jaio nintzen. Arkaburka baten bihotzean hazi. Eta arrautza jartzera ere, arkaburka batera itzuliko naiz. Super Ceramics. Hau ez da zure arkamurka bezalakoa. Hau berezia da. Duela 50 urte sortu zen natur talde baten istorioa. Ezagutu nahi duzu? Noski. Arkaburka bada, entzun beharra daukat. Hirurogeiko hamarkadan izan zen naturzaleen elkartearen sorrera. Garai hartan, gizartea pilpilean zegoen Euskal Herrian. Han eta hemen 11 talde ari ziren beste proiektu eta ekimen gauzatzen. Naturzaleen kontuari dagokionez, esaterako, 1963 urtean Tolosako perretxiko erakusketa antolatu zuen Tolosako kasino elkarteak, eta ez nolanahikoa gainera. Jose Maria Busca Insusi gastronomo eta idazle famatua ere artean zegoen. Beranduxeago sortu zen Arantzadi Zientzia Elkarteko mikologia saila. Besteak beste, Elosegi, Larrañaga, Ugarte eta Laskibar adituen eskutik. Eta hurrengo urtean, 1976an, antolatu zuten erakusketa. Erakusketa horretara joan zen Miguel Zarauztarra, eta hark ekarri zuen Henry Charles Lewis mikologoaren liburu frantsesa. Hara hor hasiera. Giro horretan sortu zen naturzalen taldetxo bat Zarautzen, 1969 urtean, eta abendua baino lehen, Paco Albixu kidetako baten Biztanlegreko garajean egin zuten lehen bilera elkarteko kidek. Jose Luis Albixu, JJ Zubizarreta, Paco Albixu eta Miguel Zarautz. Hantxe, garajean sortu zen bada, gerora Arkamurka Natura elkartea izango zena. Garai hartan, Zarauzko izadizaleak zuena izena. Orduan, ordenagailu, segapoto eta musika talde garajeroa bakarrik ez. Naturzale jakin milosoak ere atera dira garajeetatik, Hor gertatu zen, guk egiten genuen goiz buelta, normalien zatezan, jute ginen gailurre behira beti, no? Eta derrepente, hemen sortu zen Tolosako zea horrekin, pasadan bera behira, Perretxiko eta Zabela eta libru atea eta. Orduan, hor, lau kuadrilako ginen, lau detekan, neu izan kontra joik handu jena. 5-6 orduko goiz buelta bat antolatu eta hemen oaina segaitu bera behira.
efectivamente, oan digan nik oan digala zeizet, orduan digan honea, bera bera zeizet. Guazalako merillo. Bera bera, orduan, hemen erabakin berko jau. O zeitze dugu, benditiko zeakin, o peretxikutan sartzea. Ja, eta suertea bizkatek genuen taldian gendula hau, Miguel Zaraz hau hermano ontzan, da hone latinez, basakin, da frantzesare bizkat dominatzen zu. Hori importantia zan Peretxiko bat azte ginean behiratzen da liburu eta haude, Rusula eta zean, da hori izen zientifikoa latinez nola dian, are basakin zezan aizun, izen horrekin. Eta ingo enun, giuta betzilean taldetxu bat sartuta gabezen, buta belarri, eta hola, pentsatu genuen, hola ezin di jaue segitu, porque igandetan erten da libruakin behiratu zer dan, eta hemen zozein behar diau, eta alkar biltzeko toki bat bilatu behar dik. Eta orduan gara hartan neko problematikoa zen bilerak eta iteko eta zea. Orduan bazean, ezintzan eosimuz toki ja bileretan toki batzutan libre eta inda. Honek, biztalerren, ni garajia basaka goien. Zea horiek, mai bat jarri gendun, enbazok ez duela, basarritan hautean, matilak egin, bizarrakin ito gora, matilak. Banko korridore, banko korridore, itotzi zala. Toki jaukitzetik, ja. Han astelenetan biltzen ginen, maia gainean jarri zea dana peretxo gana, eta liburuakin, han hasi ginen. Igandian bildu, astelenian, bilerain, orduan digan hasi ginen, astelenean. Han ibili ginen da gero, tartetan ingen du kontatua arantzadiko jendeekin bai, Ernesto Arrondo sobre todo, guakin. Eta gu, bizketiten du kolaboratu, behar egite zituen erakusketak San Telmo. Eta guk biltze egin duen, eta egun hartako eta eamate ginen kajetan, perexikuak gehu ustez behizenak jarrita. Eta gero gena izate egin duen arajun, eta han etortze ziren behi lautzea frantzesak. Orduan guk nahi egin duen, nola gabiltzan. Amaitu kajetan izena jarrita, eta ondo da ben, oez da ben, jakiteko. 70ko hamarkadan gorpuztu zen taldea. Baina, konta dezagun historia ordena pixka batekin. Arantzadi elkarteak 1975 urtean sortu zuen mikologia saila. Zarauzko izadizalek haiekin ikasi zuten, eta 1971tik aurrera Arantzadiko mikologia saileko bileretara joaten hasi ziren. Bildutako perretxikoa izalkatzera, edota aurrez egindako lana ondo egina zegoen konprobatzera. Elkarte guztietan izaten dira goraberak ordea, eta Arantzadiko zenbaitek esan zien zarauztarrei gehiago ez joateko bileretara. Claro, gure jute ginean, geure perretxikoen jakin izate gendun zertzan, eta behar zabiltzan pokosto, eta basua ite gendula handa, kanpoa. Eta guk orduan egin duen, bai, ez diopa gehiago guziko, eta guk egin duen orduan handia. Mostu egin duen, bai. Alde egin duen. Pertsona bat zehonan maiantzeon bat, eta etzun onarten gu junda han behakin alkarizketa bat, abertze nola zen, da... Eta hemen hau beste zea bat, eta fuera da, bera, geho, haiek handikan zeituen aldein zuen gora, gualagata, eta geho, ja, ara gora ni neura zin ara guten. Eta hola gabela, urte batzu pasazian, eta 1960 eta emeretzian, etorri zizagun zauzko bat, Pello Zegirre. Esanez, hemen, Gipuzko guztian, herridanetan ahituk argazeak erakusketak egiten, da zuez abete sartuta, da mateik entenditze zuela pixkat, zeatik izte duten zautzan erakusketa bat. Eta, zenekin behar dugu. Gule eurok, hau muntatzeko hemen, gelauen artean hau zin dut, beno, kontaktua matematik jarriko jo, eta zenekin zikte deun, eta hola gabiltzala, zatu gindun, beno, pautoko gaztiakin. Bai. Da pautoko garai hartan Juntan zabenak, Jose Manuel Hauez, eta Angel Garrastazu, eta beste matezan. Piriniotan da hona. Horiek egin duen bilera bat Arkaiz Mendin. 1979. Zegin duen, bale, gaben gaztiak Mendin ebitzena laundu guzugu. Pero, claro, montatzeko bertzen gauza dake, platerak, fitxak, gauza pila bat. Eta hor onden piketzun eman, hor buniteko, eta lagen du. Laro gehiago, datorren urtien ingo jo. Ordurako, Arantzadiko mikologia saila lekuz aldatu zuten, arbide dorretara, eta lehenengo goraberak lehunduta zeuden.
Leku aldaketarekin batera, hasi ziren Zarauzko izadi-zaleak Arantzadira berriz joaten. Horrela, 1980 urtean, lehen perretxiko erakusketa egintzen Zarautzen. Barren plazan, Arkupean, gaur egun, Xalegi taberna den parean. Foruen plazako Arkupean antolatu zen Zarauzko bigarren perretxiko erakusketa, 1981 urtean, aurrekoan ez bezala. Eta gauza bera urrengoan ere, 3. Foruen plazan. Baina 4. Berdura plazara pasatu zen, eta han antolatu da geroztik gaur daño. Obrek eragindako salbuesfenen bat tarteko. Mikologiaren arlo hori izan da taldearen bihotza eta ardatza urte askotan, baina ez eginkizun bakarra. Taldeak beste hainbat jomuga izan ditu. Naturaren kontserbazioaren aldeko joera eta jarrera, Zarauzko eta inguruetako naturaren altxorrak ikertzea, ezagutzea eta ezagutaraztea. Eta hori, garai goiziarretatik bertatik. Esaterako, 1983 urteko erakusketan ikusgai jarritako zuaitzostoak, landareak, sendabelarrak, harriak eta fosilak. Horretarako, taldea zabaldu eta hedatu egin behar da. Eta naturzale gehiago taldera erakartzeko saiakera egin zen, baita lortu ere. 1983 urtean, Pagoetako mendizaleen elkarteak bere babesean hartu zuen naturzaleen taldea. Izadi-zaleak taldea, Pagoeta mendizale elkarteko izadi taldea bihurtu zen. Taldea indartzeak ekimen esanguratsuagoak egitera bultzatu zuen, eta dinamika bizkortze horrek behar berriak sortu. 1985 urtean, Alfa Zaharrean leku hartzeko aukera eman zion udalak izadi taldeari. Alboan zuela beti Pagoeta mendizale elkartea. 1986 urtean, hasi zen udala izadi taldearen hitzaldi eta erakusketarako dirua esleitzen. Egoitza hartan osatu ziren geologia, botanika eta ornitologia saila. Eta geroztik, gutxi edo gehiago martxan jarraitu dute gaur daño. Momentu hartan egitea da hori Pagoetan mendian ibiltze ginean, mendian betikoa, ezta? Mendira gun gailurra egin torri, junta zeatak, jo. Hasi ginean, zua izaketa pasaran mendian dagoela Juantxo ginda, aritzarek eta bestia eta hola. Eta hor pentsatu gendun, Pagoetan ere, zaola utzune batan, zelaian, goiko zelaian da, eta albol batzuk aldatzia. Eta hor lehen dizauden golinduta habekin, ingendun ailekin itzein da, aieke labitzezian giro hortan, mendik giro eta perretxikoetan da zea, hola zingendun Pagoetako handaude ondik ere bada, hiru lau, garai hartako zuaitzak aldatu zianak. Eta horla ziginan harremana habekin. Nik ez dakit, 80 batean izan zen egin zen erakusketa bat, egin behar zen perratxikoena bakarrik, egin zen perratxikoak eta egurra. Eta egin zian egur zati batzuk, eta orduan, guk irakasle bezala interesa esan genuen, hau interesgarria da, eta behar jende berria behar dugu, hau pixka bat zabalduin behar da, behar ditugu, amendik aparte esango genduket, perratxikotik aparte, beste hainbat gauza egiteko, eta egingo dugu dei bat, eta dei bat egin zen eskola guztitara, Zarauzko eskola guztitara. Eta, sartu ginen zenbait persona, bai arbolak, bai belarrak, bai zindabelarrak, horako gauza batzuk... Eta harriena hori sartu zen, orduan garai hartan? Garai hartan izango zen, Nik uste nun hori zeudela hori belarrak... Fosilak batez, eta bihazien itzan tartean pitxamo itzen, eta junitzen hori kolezionatzen argiak eta mineralak, eta hemen batez ere kostaldeko flixeko argiak eta Luis Miguelek lagundu zian, harrek ekarri zizkidanan Alfara, eta gebarri hori erakusketan erabili gendun, naturaztean erakusketak egiten. Eta horregatik 85an, Zarautz eta bere ingurua goinez liburu entzanean, antzaude golindota mikologiako zabek, antzaude alkarrekin, orduako alkarrekin, 85an alkarrekin ginen. Ni orduan, Donostiatik bizitza altoretxoan honea, eta ari inoan, Zarautzen erlea jarrita, Zarauzko erleak hankatan ekartzen zuen polena ikertzen. Alfa Zaharrean. Baina Alfa Zaharrean. Ja, Alfa Zaharrean. Nik uste hor tartetxo bat egon zala, Alfa Zaharra baino lehenago zan zenean, goiko ganbanan, egon ginela. Ez dakizen bat, urte bete. 84an, ni mintzet, ia zuzenean Alfa Zaharrean. Eta ni epoka hortan, sartu nioen buru belarri, herriberako parkeakin. Horun buru belarri jarri gitzuan, Kanal aldea,
irita eta asti, oitena, ezegune horiek mantendu inbertzela, eta hor sartu ginean buru egarri, eta nik urte desentetan, oran izaitzaia, bronka hortan. Garai hortan nik egin nuen informe geologiko bat, inurritza eta pixka bultzatzeko proiektu hori ez. Eta hauek zehatu zian, hauek bai, eta ornitologian da, zeak. Ni beranduakoa nahi, Manuel, ibiltzean orduan Javier bat... Bai, orduan ni paso zainan enion. Osaina enion da... Eta Javier Bazkezekin itzitzegoan lana. Are zatu zian, are kontekstu historiko bat, Javier Bazkezek historiko bat, Gipuzkoko ornitologian. Baina, ikasia, desint ikasi ginen Laskibaren bitartez, bibliografia eta arrek ekarrizitzen. Zer esan 80ko hamarkadari buruz? Taldeak aurrera jarraitu zuela perretxikoen erakusketan bueltan beti. Baina Zarauzko udalarekin gero eta ohikoagoak ziren harremanen bitartez, urteko ekintzak finkatuz. 1984 urtean, taldearen bestelako dimentsio emango zion sail berri bat sortu zen, izadi taldearen baitan, astronomia saila. Horregaitik diogu, unibertsoraino edatu zela. 1987an antolatu zen astronomiako lehenengo astea. Eta geroztik, ia urtez urte antolatu da aste hori, Gipuzkoako astronomia elkarteen erreferente bihurtzeraino. Juantxo eta Inigo juntzien Zumaira, han antolatzen zutelako olako bat, han ezautu zuten Ander, eta Anderrekin azkenean lortu zuten honea etorri eta hemen antolatu beste astronomia astea bat, eta handik sortu zen. Behar bada, unibertsora zabaltze hori gehiegitxo dirudi, baina 2000 inguruko hamarkadan izadi taldea esanguratsua bihurtu zen herrian, eta Zarauzko udalean, eta inguruko herrietan. Sona izan zuten hainbat lan eta argitalpen egin zituzten. Udalak gero eta sarriagotan jotzen zuen izadi taldera iritzi teknikoak kontrastatzera. Eta taldeko kideak gero eta sarriago hartzen zuten parte han eta hemengo hitzaldi eta ekintzetan. Horrek beste ikuspegi bat eman zion taldeari, eta dinamika berak taldearen izaera aldatzea eskatu zuen. Pagoeta Mendizale elkarteko babesetik askatu eta talde autonomo bilakatu zen. Horrela, administrazioaren hainbat eskakizunei erantzutea errazago baitzitzaizkion. 2001 urtean, Pagoeta Mendizale elkarteko izadi taldea, Zarauzko Arkamurka Natura elkartea bihurtu zen. Gertatu zitzaigun, Pagoeta Mendizalen barruan ginala, eta nolabait, harreman horiek instituzionalak eta beste taldeekin, eta baita ere gure lanak egiteko hainbat subentzio eskatzeko eta entidade juridikorik ez genukanez, lortu behar genuela izaera juridiko hori edukitzea. Orduan, erabaki genuen taldean, baiezkoa, pauso hori emango genuela. Eman genuen, aldaketa egin genuen, izabi talde izenarekin erregistratzea nahi genuen, baina beste nonbaitean izen berdinarekin erregistratu zegolako talde batek ezin izan genuen horrekin, eta orduan proposatu genuen Arkamurka Natur elkartea jartzea. Zergatik Arkamurka? Garai horretan ere bai artelatzari buruz, lan bat egin genuelako, eta orduan artelatza esango genuke gure inguruan, hemen kostaldean, Zarautze Itziarren tartean eta ez dakit, entzuten zan edo baserritarren baten bati, nik uste Martzeleko baten batek edo Martzelek indagatu intzuen eta lortu zuen, o Txilikuk, ez dakit Bietoko baten batek ekarritzun, eta orduan Arkamurka. Izen polita, baina egia zanez sozialki kalean eta beti izatzen ziguten, izen zatar hori jarri ez duten, hundik ekarri dezu ez da. Eta, ez dakit, ala izan zan, baina nik uste jende horitu indala, eta gaur egun Arkamurka, eta jende asko hori gaina gustatu egiten zaio ez, izen berezi badalako. Nahiz eta igual, Oskalo, nundikan datorren hori, erderak badan, edo nundikan datorren ez dakit, seguru, agian Txilikuk edo esplikatuko digu, baina horrekin geratu ginen. Elkarte berria, irabazi asmorik gabekoa izango zen. Estatutu berriekin, batzordeduna, eta Zarauzko udalarekin, Aldundiarekin eta Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailarekin gero eta formalagoak ziren harremanetarako egokitua. Funtzio dagokienez,
ezberdin jarraitu genuen, baina bai bete beharrak bagenuzkan juridikoak, ezta? Eta kasu horretan zen, orain osatu behar genuen junta bat, izendatu behar zen ez dakit lehendakari bat, egin behar zen urteko batzar bat, bazkiden nolabait liburu bat osatu behar genuen, hau da, edozein elkartek dituen bete behar horiek bete behar genitula. Alaze egin zen, eta horrek ezun inongo zeharik soposatu, ezta? Lan pizka bat gehiago, idazkari bat, eta hor egon da lanian fin-fine azken urte hauetan. Eta, hor, egia zanez, Izabi taldearen bukaera, Arkamurka Natura Elkartearen hasieran, bai koinzidituzun, bai administratiboki, bai udaletxearekin, bai foru aldundiarekin, bai jaurlaritzarekin, bai egin ditula nolabait harreman are eta gehiago. Eta batez ere komentatu duten nire ustez egoera horregatikan, ezta? Gu nolabait komien artean, hemengo ezagutza natura elemento desberdinana oinarri batean egina genukan, baina bai, elementu horiek mantentzeko zeuden habitatak eta hori izan agian garrantzitsuena hori bakilikolo zegoen, eta orduan hori bultzatzeko eta horri buelta emateko, orduan bai indartu zirela gehiago harreman instituzional horiek eta gure taldean ikustu nire iritzia da beti lankidetzan aritzeko eta hori horrean emateko beti, ez dakit, voluntate oso handia frogatu du, ez? Administrazio aldetik, denetik jaso dugu, ez da? Batzutan ongi, beste batzutan oso gaizki, kasurik ez, eta letxe txarrea sortzen ziren gure taldean, kontrasanak, eta hori denetatik egon da, baina nik uste bet hori alaz edala, gizartean gaur egun gertatzen den fenomeno bat, eta nik uste hori bere momentuan, nire ustez oso ondo jokatu zuen taldea, jakin izan zuen jokatzen horrekin. Nahiz eta gero gu garbi euki barko genukela ere bai, gure helburua zein dan, ez posible neurrian behintzat, hortik ezin dugu lagu alde egin, baina aldendu ezin dugu ekaz horretan, baina bai jokatzen jakin izan dula taldeak, eta ni azkenen urtetan nahiz eta kanpoan egon, maila batean, uste ere hori jakin dudanagatikan eta jaso dudanagatikan baita ere lerro berean jarraitu dula taldeak. Arkamurka Natura Elkarteak naturaren kontserbazioa helburu duten lanei jarraitu die urtez urte. Eta hala da gaur egun ere, bide horretan jarraitzen du, alduen eraino, eta administrazioaren eskakizunei ahal bezala erantzunez. Esaterako, hona hemen azken aldian egindako lanak. 2009tik udal plangintzako aholku batzordeko partaide da. 2012 urtetik Pagoetako Parke Naturaleko patronatoko kide da, eta bertan parte hartzen du bilerak deitzen diren guztietan. 2011 eta 2016 legealdietan udalak sortutako hondakinen mahaian parte hartu zuen. 2015 urtean, elkartearen estatutuak berritu ziren, zaintzailetza edo kustodiako kontratuak egiteko eskubidea izateko helburuarekin. 2015 urtean, Arkamurkak zaintzailetza hitzarmena sinatu zuen Zarauzko udalarekin, Biztalegreko parkean naturalizatzeko. Helburu nagusia artelatzaren presentzia areagotzea da, gure Arkamurka biztaratzea. Arkamurka Natura Elkarteko kideek, gainera, beste hainbat elkartetan eta naturaren kontserbazioaren aldeko 11 ekimenetan hartzen du parte. Arkamurka ezaguna da Gipuzkoan, eta erreferente ere bihurtu da hainbat elkarterentzat, baina bere izateari eta helburuei uko egin gabe. Adibide bat jartzearen. Urte hauetan guztietan, etengabekoa izan da 1984 urtean Zarauzko udalean aurkeztu eta gaur daino defendatu duten Herriberetako parkearen aldeko lana. Proiektu horren helburua da, egun babestuta dagoen Inurritzako biotopoaz gain, ihidietako eta astiko guneak babestea. Alegia, Inurritza errekaren ekialdeko eremu osoa hirigintzatik babestu eta bertako naturaren balioak kontserbatzea. Perretxikoekin hasi, eta begira noraino iritsi diren naturzola hauek. Baina kontuek lehengoak dira. Arrazoi duzu, Zerambix. Baina gaur egun ere taldea martxan da. Eta euren kezkak ere badituzte ez pentsa.
garai batzuk izan zen Arkamurkan da gure aurrekoak, igual lan handi jintzuenak, txosten gintzan, da proiektu gintzan, eta ikerketan, eta zientzia aldetik eta oinarria jartzen, igual, eta hori da herri beretako parkean proiektua lotuta, eta gero izendapenai inurritzako biotopua, eta zer da babestu behar deuna, ez? Hori lehenagotik, eta gu baino lehenagotik jaso dugu, ja, 80, da, gure batzuk hor ginen ordurako da honekoz, baina nolai definitu zen, natur ikuspegitik zarautzen zertzan konserbatu behar zen, ez? Eta gero hor dakau, hortan, guk ite dugu, geure aportazio txiki bat, baina gu ez geha erantzuliak, administrazioak ez, da dakau, ezin bat bezala, ez? Eta nik uste hor funtzio importante bat jokatze deula, divulgazio mailan hori zabaldu nahian, baina ez dakiz ematean iriztegean, eta hor dakaula betiko, hori, keska hori edo, ez? Zein dan, guk benetan noaino, nola iritsi berdeon, ze administrazioekin ezinbestez beti gerratxo bat dakau horrez, gure interesa beti maximalistak dira, gu konservazioan aldekoa dira, eta guk hori eskatze dugu, handi datoskigunak beti garapenan izenian, edo urbanismoan, edo dia mosketak, eta hor dakau beti, eta orduan gure ahotsa eta ikuspegia eta nola iritsi berduen entzat, gure nahi horiek ariketa gehien bete daitezen. Bai gauden momentu batean, jendiana iristeko modua izan berduna azkarra eta nahiko zuzena. Eta nik uste gauza batzuk iristeko eta esplikatzeko ezin dituzula denbora motxian esplikatu. Behintzat jakintza batzuk nahi dutzeizki diala denbora, esperientzia, azterketa batzuk eta ikaspen batzuk. Orduan, ikaspen horiek niretzako gaur egungo komunikazio azkar, edo esango nukein oso azkar hontan, gauzak pausatzia eta gauza horiek transmititziak badaka niretzako zailtasun izugarria. Inork ez dakaulako denboraik entzuteko, erabakiak jartu berdia, eta erabaki horietan, igual arnazketa bat hartzia eta pixkat pentsatziak uste saltatzen egian zerbait dela. Da hori ez, leheno esan dugu erabaki guneak, da hori da, gure elkartek iritsi berduen gune bat, baina da beste bat, eta da gizartia, ez? Ni honea etorri nintzen, eta ni guztua etorri nintzen, ni gustatzen jendia zehon da gustatzen zian gaiak lantzezean, baina ez dakit beste jendiak. Hombre, egia da, txorizalia izan da, Arkamurkak dakan dinamikai potentena hegazti munduan dela. Gaur egunean ere, adibidez, bi ekitalde nik uste neko potente daudela, bada naturraztea, nola baitea dagoela perritxikoen ingurutik sortuta, baina baita ere, emate zaio beste tematika batzuk lantzeko aukera, eta ez dakiz zer, hitzaldi bitartez, badago astronomiaztea ere, nahiko arrakastatua dana ere, eta gero urte guztian zehar antolatzen dian gauza pilo bat, irteerak, hitzaldiak, guain dokumentaldia dokumentaldi forun hauek sustatu da, orduan daude gauza asko, baina norbaitek gairen batetan, edo askotan, interesa baldin badauka, hurbildu dadila, ezautu dezala, eta bueno, gero bere mailan edo, gehiago edo gutxi biliko da. Baina ikusten da, dokumentaldiekin, egia esan, jendea oso harrera ona eukitzen nahi da, beste bat daka, dik aniteko. Baina, nik hor ikusten dut, jendea bai hurbildu dala dokumental hauek ikustera. Osa, niretzako bi gauza ezberdin dira, nik bai ikustet, igual astronomiaztea oso harrakastatxua dela, gaina gozada bada sala guztia beteta ikustia, baita ere dokumentaldian jendia jutia, eta gero da beste histori bat, talde dinamika hori, nola auspotu, eta nik bai ustet orokorrian dela talde askoen egoera, ez? Baina, bueno, aldi berian, baita ere entzutezunean, nik izton guztuan hau, eta jende oso interesantia topatu dut, bueno, horrek ere esateu, etor dadila jendia guztoz. Naturzaliak beti izan dira izatez, nik ustez pertsona behar du naturzali izateko kontemplazioa gustatzen zaiona, da izaera bat beti badaukana bakarsaletasunean joera bat, eta kontua da hori ez, une batzutan gure gizartiak asozialismoaren kultura hori, taldeak sortzean kultura horrek, errexo ekartze gintula taldetara eta talde dinamiketara gaur egun baino. Nik uste gaur egungo gaztetan, zuk esan dezu, transizio batean gaude, eta hor, ni ikustet utxune bat, ez? Udaka urteko
arteko dinamika bat azken urtetan nahiko egituratuta dauna, udaletxeekin dakau gaina akordio ekonomiko bat, horrek dinamika horri eustiai gaurretzai zaila zaiguna da, igual, ez, hortik etortzez da urreatzez egun jende horretatik jendia talde dinamikara sartzea. Askotan ikustea pertsona beretsuak leku beretan da, beldurra hori da, honen atzetik, atzea bitze dugu, eneko bezalako jende gaztia eta zer, ez, baina ereindako hasia ernekoa, hori da argi da, orduan... Bai, eta igual ez da eringo gun nahi den momentu baten, ez? Batzutan gauzak momentu batean neoteia zukustezu geldirik daola, eta bueno, ba... Eta nik uste dut, gure taldeen takaun altxorrik garrantzitsunetako badala, taldekide asko gehala erabat desberdina. Bakoitza dauka, lanbide desberdinak ez daukatela zerikusirik, ez zientziarekin, ez naturarekin, eta gero beraiekin aztezea hitz egiten, eta aluzinatuta galitzezea zen badakiten afizioz. Osea, afizioz zen badenpora pasa duten dokumentalak ikusten, irakurtzen, aldizkariak, liburuak, eta gelditzezea, baina, ostras, hau da, dendari bat, edo, da, taller bateko... edo altzariak egiten ditun bat, eta aztezea zientziaz hitz egiten, eta uste zaitu, eta nola transmititzen duten, bai, eta nik gehiena liluratzen eta hori da, bera komentatzezun altxor horren... Bai, eta oso jende desberdinea, bakoitza bere gauzekin, baina dana zientzia eta naturarekin disfrutatzen deunak, ez da, bai hitz egiten, edo bai irteeretan, edo... Eta hori nik uste dut da nik gehien baloratzen dutena, gehienetakoa, baloratzen dutena talde hontan, eta oso aberazgarria. Eta horrei gehituko nio, eta jendia prest dago erakusteko. Bai, baita. Ze jende asko badago, hainbat taldetan jakinduri askokua, baina hori nire informazioa da. Hori nik interesatzen bazat, botako dut edo ez. Baina hemen talde honetan bai palpatu itea, ez? Jendiak dakin guzti hori plasmatzeko da hor, erakusteko prest. Falta zaigu jendia etortzia, hori dana ikastea, baina bueno. Piskat itxoin behar dugu, urtiak pasa editezen, da ikusteko, jendia animatzea, nik uste gutxina saltzeko la jendia. Gero eta gehiago ni behintzat sentitzet eta egia da, talde honek ere badaukala hemendik kanpoare referentzi bat, eta taldea baintzat hartzeala, eta hainbat gauzetako, eta bueno, Aitorrek ere badaki, badaukala izen bat, Zarauzti kanpoare bai, eta jotzen dutela gure taldea edo gure taldeko kide batzungana behintzat, iritzi eske, eta bueno, kontrastezke, eta askotan laguntza eske ere bai, natur kontserbazioko gaietan, eta hori ere, bueno, polita da, rekonozimentu bat bada, hor gaude, eta Zarauzti kanpoare bagaude, eta gauza askotan, da, bueno, hori interesgarria da. Nik uste, Arkamurka daukana da eskaintzeko nahi du nahi bintza, daukala azpigitura oso ona, daukala liburutatik, materialetatik, eta abia puntu ez dela txarra, ondo osatuta gaudela, eta ez dela hasiera txarra, etorri nahi du nantzat, liburuak eta bestelakoak ere bai. Ara, bazetan da interesgarria Arkamurka, nik ezagutu nahiko nuke. Ni badakit nun daukaten lokala. Eramango zaitutara.
Natura ezagutu, ezagutarazi eta zaindu. Horretarako sortu ginen eta horretan dihardugu. Ospatu dezagun 50 urte hauetako ibilbidea. Ez da gutxi. Aupa, bueno, hemen gaure urtero 12 urte ja zigala RAM proiektu honekin, Red de Aves Marinas horrela ezeko genduke, eta Espainia eta Portugal osoko kabo gehien txuenetan, hilabeteko aurreneko larun batero, izatea beaketa hau. Eta gure kasuan, Arkamorkakoak gila 13 urte horrela damazkigu, hileko aurreneko larun batero etortzen, eta itxasegaztiak zenbatzen. Onduan Pirineua dauzkagu, eta hemen itxasua, eta orduan anatidak eta mokozabalak eta antzarrak eta horrelakoak behintzat, rekorridua oso gogoko dute. Nahi Arkamorkak eman ditena da tresneria natura maitatzeko. Teleskopiluak eta liburuak. Eta bati bat, maisu izugarri honak, kriston pazientziakin zertzen hau eta berriro. Eta orduan zean maizuak oso jakintzuak eta asko maite zuena naturak. Terratxikutan, botanikan, hegaztietan, bai entomologian, bai geologian, bai itxasoko faunan, bai astronomian, orduan, danai, mila esker, eta hori, Peña Santiago zanak esatezun bezala, hasieran bideekin jaiotzea, ikaste deunean, irikitzaigu 3. beste gauz bat ikaste deunean 4. Eta hori, politikoi eskatuko nioke, pixkat bere ondorengoaren pentsatutaz lan egitea, epe luzea eta natura maitatuz, eta naturtaldea eta ekologistei elkartuz lan egitea, indar gehiago duta. Eta hori, esaten nahi dut bakarrikan, naturak egunero maite mintzen aurra. Sinestezina zen, zenbat arrazoa sortu ziren hori buruz. Legalismo buruz, burokrazia buruz, esan zen, increíble. Niko batzen izan gauza bakarra da, zenbat horretu pasatzen dizu. Eta komentatzen genuen, aurrekoa nola paratzen dituen gauza, segurizko. Aurreko beste sistema bat zen. Eta orokorrean, Jolandaren lana, hori patu behar dugula, bai edo bai, diru kontu eramatea, dala sinestezina. Eski sinestezina, zenbat arrazok sortzen ditu. Edo esaten dut, edo zen barimera burokrazia ez dakiz erren. Irabazerik gabeko elkarte izateko, eta goronan egiten den gauza bat. Bai, baina hori behare asindai esanin behar josatika naizen hori, eta asindati egin dule. Topo jartzen. Tekatuan zaudetela, me cago en la leche ezin dugu, jode, behitu paperak eta jode, hemen. Eskarra gorduako ja martxako, urtero ekintzak utxura errepikatzea, berrikuntza bat beste sartu, baina, urte askotako rodaje ez hori, urte kaetzat ez zerrezetik inventatu, lehendik izan taldeko jarraipen etzentzat, dinamikak, bere hortan mantentzen ziak. Eta nioz dut oso erabaki hori izan zala nola jartzea talde batean, egun batean, eta bidera orokorrak ez dela, burokrazia jartzen zuen talde osoa. Dana. Eta nioz dut talde honen nola altxorra handiena, edo baleabide politiena da, anistazuna, jendearen anistazuna, bakoitzak hartzen bere gaiak, bere ikuspiekin, zentzortan oso aberazgarria zen. Eta da taldea, nola baita. Udaletxekin harremanak nio estaten posible izango izatekeela, monografiko ez, miniserie edo ultraserie eta zein temporarekin. Eta nizaten kanpotik egon nahi zena, batzuk egozakete kristolan egin duzuna horretan, harremanak, erakunde publikoekin, inkreíble dira. Eta jarraitze dute izaten. Horreko talde bat entzako. Eta ez pentsa, bere arrazta. 70ko hamarkadan. Arkamurka!
jende harritu ite asko, porque lehengo hastian bertan, bate gaitu zian, semiak eutarka berretxikoak garrik, eta bai, eta guztu hau pila jango guan, da, nik iztia jaten, ni alergiko guan da, komo alergikoa izela? Da jende pixka da harritu itea. Oantxe, ingo nuke urran trago guztua. Bai, hortxe da. Nina botelieroa, zantzan, botelieroa ingote bandik, ni ez diazitzen ingo. Antio Juan Gestio bat. Eta oa nik gate, hau zertako da. Antio Juan Gestio bat dakao. Hau zertako da. Hori beti baterik gantzu? Beti baterik gantzu. Jende asko. Txukuna, jende asko. Nola? Odio behar daka, gaier dakoa ez? Ez, ua galdu indian. Ua guan. Gondor bale, gato etxetuko baina, kastadio. Baina guan baleteru. Eta jarri hori, Muy borratu, Manuel. Ezinbesteko dira, talde hauek. Nik uste momentu honetan, une honetan hori desagertu egiten baldin badira talde hauek, nik uste bete, ezer gutxi egiten baldin bada, kasu honetan ekologiarekin lotutako gaiarekin ezer gutxi egiten baldin bada administratiboki, hau desagertu ez gero, benetan, nik uste bet, batek esan ezakeko asko zokerrago, bai, okerro egongo ginateke dudari gabe. Ni arkamurka sartu nitzanean eta aspaldi da, ikusten ditu, niretzat heldu hasianak. Pertsona ni baino heldua oso jakintsuak. Tanet izakiena mikroskopio bantzeu martxelan, oso interesantia. Horatzen ez, elkarrizketak ziala era guztitakoak, eta ikusten ditula hori, gaur egun gehan bezala, pertsona bat gauza batianan, bestianan, bestianan. Eta gero oso momentu interesanti izatezan, gaua etortzezean, xaguxar pila bat atatzezean, eta danak uste zitu egiten izan, eta xaguxarren egartzezean. Nik uste dan eta zitzein dala, ja. Esaten, aguantatzen. Pareja batek 50 urte aguantatzeko behar balin badu, talde batek bare gehiago. Bai, gehiago bai.